Urteko seigarren eta azken zenbakian, ohi dugunez, kulturaren urteko emariari eman diogu begirada. Bi artikulu nagusi datoz, lehenik, Aritz Ibañezek lehenengoan Euskal Dantzak, Euskalgintzari eta Kulturgintzari egiten dion ekarpena hartu dugu gogoetagai. Eta bigarrenean, Amaia Alvarez Zuriak Euskararen eta lesbianismoaren arteko gurutzaketa edo intersekzioa aztertu du. Ondoren, 8 artikulu laburrago datoz. Itziar Ugarte, Maialen Akizu, Andoni Imaz, Anez Zabala, Amets Aranguren, Irati Elorrieta, Mikel Onandia eta Libe Bimentzak idatzitakoak. Eta horiekin batera, 8 irudi edo ilustrazio. Txakur Gorria, Patxi Gallego, Dani Fano, Aspi, Nerea Unanua, Josi Bizki, Adur eta Magi Zumalabek egindakoak. Zenbakia izteko, 2021-eko Euskal Liburugintzaren azterketa erantzi dugu, eta kontrazalean, Don Campistronen irudia. Iazko antzez lan ederrenetakoak gogora ekarriz. Antxo Azkarra edo Mirama Molinen Esmeralda.